UPNek Iruña hondamendira eraman du. Neurrigabeko murrizketak, zerbitzu publikoen privatizazioa, euskararen bazterketa, hiritarren parte hartzeari bizkar ematea, saltoki txikien bizkarrera merkatalgune handiak laguntzea, etxegabetzei eta langabeziari aurre egiteko neurririk ezartzea. UPNeri agur esatera goaz. Iruñak aldaketa sakona behar duelako. Eta nola egingo dugu hori? Alternatiba hiritarraren bitartez. Iruña hiri anitza da, eta UPNerekiko alternatibak anitza behar du izan. Iruña hiri aberatsa da, bai herri mugimenduetan eta bai herri ekimenetan. Eta alternatiba ere horien parte hartzearekin egingo dugu. Eta noski, alternatiba hori hiritar anitz horien elkarlanean oinarrituta egon behar da. Elkarlana kalean zein udalean gauzatuz. Iruindarrok Iruña berria sortzera goaz. Iruña berria justizia sozialean oinarrituta egon behar da. Prekarietateari aurre egiteko zerbitzu publikoak indartuz, hiritarren beharrei erantzunez eta eskubideen berdintasuna bermatuz. Iruindarron elkargunea izango da Iruña berria. Bazterketak eta azpijokoak alde batera utzi eta elkarbizitza, gardentasuna eta hartu emana oinarri izango dituen hiria. Iruña berria hiri jasangarria izango da. Hirigintza eta mugikortasuna, hiritarron eta ingurugiroaren mesedetara moldatuko dituena. Eta azkenik, Iruña berria hiri sortzailea izango da. Kultura kaleraterako duena, sortzaileak eta ekimen artistikoak lagunduko dituena. Nolako Iruña berria nahi duzu? Iruña berrian zu zara protagonista, denok gara protagonista. Iruña berrian ari gara. Asmatu zure Iruña berria.